Argiaren podcastak. Vegetarianoek animaliak entzuten dituzte. Beranduegi. Feministek gizonak entzuten dituzte. Beranduegi. Tertulistoek kurrikuluma hobetzeko entzuten dute. Beranduegi. Jeltzaleek, hauek igual ez. Eta zuk, Ruper, beranduegi entzuten alduzu. Ene begiek ez dute malko isuritzeko gogorik. Bale, Ruper, bale. Beranduegi, autobomborik behar ez duen podcasta. 2 ostiralean behin argia.eusen. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. but I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Buena tarda, compañeros y compañas. Nagore mikron eta punto makinetan prest dira oroimen histeriko berri bat sortzeko. Ez dala? Hala da bai. Hala da. Eta gaurkoan gainera, garaian garai jokoz kanpo agertzen zaizkigun edo agertu zitezkigun kontu ezitzen behar dugu, adibidez, pizkat gaia kokatzeko. Hemen eta orain odol urdina dioen jendea egotea, o emakumeak gizon baten saietz batetik atea zela dioen liburua sakratu dela dioen jendea egotea, edo 21. mendean kanpaia formako prakak egotea. Bai, astakeriak ere badira, baina kasuntan anakronismo ez itzingo dugu. Hori da. Etimologia eta definizioa emango ditugu, ez? Hitza grezieratik dator. Grezierazko ana, aurka esan nahi duela, eta kronos denbora hitzetatik dator, beraz. Ana, aurka da, bai. Ara. Eta, definizioa hauxe da, anakronismoa garai jakin bateko usadio eta joerekin batez datorren ekintza, pentsaera, objektu eta gertaera da. Bereziki garaiko beste osagaiekin kontrakarrean jartzen denean. Kasu hontan, ez dugu osagai bat testuinguruarekin konparatuko, baizik eta 2 osagai jarriko ditugu aurrez aurre, garai edo urte beretsuan gertatutako 2 gauza itxuraz denboran oso urrun daudela iruditzen zaizkigunak, ez? Egia da historia ez dela lerro zuzen uniforme bat, eta horregatik, azkenean ustezko anakronismo horiek ainarrigarriak ez dira, eta uste baino logikoa direla ikusiko dugu. Eta horretarako horrena nola ez, denboran atzera joango gara, milaka urte batzuk, agian. Bai, historia horretan zinaroan, esan bezala ustezko anakronismo horiek ez dira ainarrigarriak, osoikoa dira. Adibidez, 2 aroen arteko muga markatzen du idazketak. Idazketak bakarrik ez, baizik eta idazketak dakarren hori, ez? Hau da, sofistikazio sozial, ekonomiko, politiko, ez? Haundi bat. Eta kontuan hartzen badin badugu, idazketa duela 5.000 urtetik gora, duela 5.000 urte edo, asmatu zela Mesopotamian, eta euskarazko testu zaharrenak, ez? Irulegiko eskuan idatzetako testu horrek 3.000 urte, ez? Gerogakoak direla, azkenean zibilizazio batzuk historian bete-betean zeudenean, beste toki askotan, oandikan historia aurrean, neolitoan zeuden. Adibide bat jarriko dugu, oso tipikoa, piramideak. Gizako piramideak, 3 horiek... Estralurtarrek egindakoak. Hori da, bai. Zenbat teoria dago horren inguruan mesedez. Bai. Eta zenbat dokumental eta YouTube... Eta zenbat ustezko historialari... Bai. Zenbaterako ematen duen. Kontua da hori, duela 2007 urte eraiki zituztela, eta adibidez Stonehengeko Inglaterrako megalito handi horiek, ez? Hippien topaleku. Hori da, 200 urte geroago jarri zituzten. Egia da, aztarnategia zaharragoa dela, baino orain ikusgai dauden harritzarroiek piramideak baino berriagoa dira. Eta beste datu bat, piramideak egin zituztenean, oraindikan mamutak batzuk behintzat, gutxi batzuk biziri zeuden, oraindik ez ziren estingitu.
Siberian oraindik mamutak bizi izan ziren duela 4.000 urte arte edo gutxi gora bera. Un mamut chiquitito quería volar, probaba y no podía volar. Una palomita, su amiga, lo quiso ayudar y de un 5º piso lo hizo saltar. ¿Y qué pasó? Mierda, el mamut se hizo mierda. Mierda, el mamut se hizo mierda. Abesti zitzaile honen bitartez, imaginatzen dut, gauza berriago eta zitze egitera zoazela. Bai, hori da, kontua da gaina hori, ez? Esan dugu, antzinaroa historia aurrean anakronismo horiek ez, oso ohikoa direla, eta orduan aroga erekidera etorriko gera, eta hasiko gera 1878 urtean Londresen. Eta urte hartan, zehazki maiatzaren 26an, azken exekuzio publikoa egin zen Londresen, urkatuta hil zuten kondenatua, eta kondenatua zen Michael Barrett, Irlandar Errepublikar kausaren alde lergailu bat jartzeagatik. Esan bezala, maiatzaren 26an, Newgate espetxeko atarian hil zuten, eta 2.000 persona hurbildu ziren. 2.000 lagun, Bai, eta gainera kantuan ibili omen ziren, ez? Britainia Handiaren batasunen aldeko kantuan. Nik imaginatzen ditut futboleko juligana bezala. Ze aktuala. Ez? Ba, ezakit, anakronismoa izan daiteke hori. Bai. Kontua da, ikuskizuna galdu nahi ez zutenek, metroan joateko aukera izan zutela. Ze Londreseko metroak ja ordurako 5 urte zituen, 5 urterenago inauguratu zen. Orduan esan nahi duzu, Londoneko metroak 150 urte baina gehiago duela. Bai. Dituela. Bai. Eta anakronismoa da, nik uste gehiago izan daitekela nolabait ere sinkronismo logiko bat, ez hau da, gauza batzuen hasierak beste batzuen bukaerarekin koinziditzea, pues hori, ez dela anakronismoa, ez, neko ohikoa izan daitekela. Eta dago beste gauza bat, exekuzio publikoak ja ez dira egin, literalki bintzat, baina Irlandarren aurkako jarrera pixka gehiago iraundu. Bai. Baina exekuzio publikoak bomben bitartez egitituzte, ez? Hori da, bai. Beste era bat. Bai, eta beste toki batzuetan. Eta beste toki batzuetan, ikusi dugunez. Bai. Londresen jarraituko dugu, baina beste 20 urte beranduago edo, 1889an, ordurako ja metroak mende laurdena betea zuen, eta Jack the Ripper, euskeraz Jack errai ateratzailea, agian hegoaldean Jack destripadorea moduan ezagutuko dugu, iparraldean Leventreur, uste esaten dela. Eta, oraindik bereak egiten zebilen, badakizu. Bereak. Bai, anatomiako klase partikularrak hartzen. Ez zuten inoiz harrapatu, ez dakit ezeman biktima izan zira, baina esaten dute 1888-tik 91 bitartean. Ez zuten sekula harrapau, Ez. Krimen prefektuak zituen. Ez dakit, igual interes gutxi ere argitzeko, ez dakit. Biktimak ez ziren. Serieko itzaile hauek aukeratzen dituztenak prostitutak, ez, eta azkenean, ez, gizarteko biktima zaurgarrienak edo hartzen dituztenean, pues ez dakit. Edo ja pentsatzen egongo zen ondorengo dokumental filma eta serietan. Eta pizkate, ez? Hori da. Amaiera misteriotxo emateko. Hori da, spoilerrik ez egiteko. Hori da. Kontua da, urte hortan bertan, Japonian, zehazki Kyoton, Nintendo enpresa sortu zela. Nintendo handia. Orduan, hori, Jack destripadorea eta Nintendo batera, ez? Egia da, Nintendo garai hortan, ez, hasi zenean kartak egite zituela, zehazki Hanafuda izeneko jokorako kartak, 1956 arte jardun zuen hortan, eta 70ko markadan hasiko zen bideojokoak egiten, eta horregatik ezagutzen du gaur egun, ez? Bakizu argazkilaritzen bezala kanoneko jendea eta Nikoneko jendea dagoen bezala zer, garai batean Segako jendillajea zegoen, eta gero Nintendoko ok, geunden. Bideojokoen aro betean jaio gienetako, bentsa. Nik Sega pixka bat eske atzematen zaizu. Bai. Noa izena zuen trikuak? Sonic. Sonic. Bai.
Bueno, eta publizitate tarte hau pasata. Hori da. Kontua da, Nintendo eta Jack, ez? Bateratze hori anakronismoa baino gehiago orainkeria dela, ez? Hau da, gaur egun izen horiek iragokitzen digutena oso garai desberdina dira, ez? Londres Victoriarra eta bideojoko eta bestea Nintendo, ez, etorkizunarekin eta teknologiarekin lotzen dugu, baina garai hartan karta jokoak egitea etzen batere berritzailea eta adibidea hemen gertu daukagu. Bi urte lehenago Nintendo baino bi urte lehenago sortu zuen Heraklio Fournierrek. Gurea. Bai, izen bereko fabrika, Gasteizen. Eta 89an urte berean, Nintendo sortu zen urte berean, brontzezko domina jaso zuen Parisko mundu erakusketan, Herakliok. Herakliok? Bai, bai. Every night in my dreams I see you, I feel you. That is how I know you go on. Eta orain zergaitik igo arazi gaituzu ondo zera doan Belfasteko itsasontzi batera Leonardo DiCaprio brankan dagoela tontan egiten? Ba, 1912 urtera goazelako eta Titanic ontzinagoaz. Hori urte hartan lehen aldiz eta azkeneko aldiz itsasoratu zen eta handik egun gutxira ondoratu zen, apirilaren 14 arteko gauean, deno dakigun bezala. Bai, bueno, filma atera zenetik. Bai, gainera, nahastu iten dira pixka bat, ez? Jack eta Rose, ez, historiaren parte dira ja. Hori da. Eta hor pentsatzen dugu, Jack sartzen zela, ez? Hortzegoen ogol horretan. Baina orduan, pelikula etzen berdina izango, eta... Nes. Bueno, kontua da, estasia... Hala, to biraketa. Hori da, estasia urte berean asmatu zela, edo... Bai, estasia edo MDMA, edo 3,4 metilendioximetanfetamina. Oso, nik uste zehatza dela. Bai. Nola zan? Metilendioximetanfetamina. Oso, da. Amama esaten omen zaio. Hori izan barron, edo EMEA, bai. Bai. Kontua da, sustantzia hau, Anton Kolisch kimikari alemaniarrak sintetizatu zuela, Merck farmazeutikako lanean ari zela, baina bere helburua ezoiko odol galera geldiraziko zuen botika lortzea zen, eta barkatu besti zen komplikatu bat, metilidrastinina izenekoa, eta MDMA hori lortzeko tarteko pauso bat besterik etzela, eta Merckek enpresak patentatu bai, baina ez zion jarraipenik eman horri eta interes berezik ez zuen agertu. Beraz, batera sortu ziren, baina ez da posible hori Jack eta Rose, ez? Hori, untziko bodegan, ez? Kotxe hortan zeudela, ekstasia hartzea. Beste moduko estasi batea iritsi ziren. Ez nekan ikuspegi horretatik ikusita, baina bai, izan ziteken. Baina, bueno, ezin ziteken izan, ze azkenean estasiaren propietate psikoaktiboak askoz geroago deskubrituko zituzten, eta 70ko hamarkadan hasiko ziren kontsumitzen, ez, droga rekreatibo modura, eta batez ere, nik uste, 80ko hamarkadan zabaldu zela. Ecstasy, extano, ecstasy, extano, ecstasy, extano. Esta me gusta, me la como yo. Azete matxarra baio txumuena, oain pizka gora etorri garela, amamaz gain zer dakazu gehiago menuan, gaurko? Baina, aro oso garaikietara etorriko gera, 1975 eta urte hortan zerratu zen, Microsoft software enpresa ezaguna. Beste droga bat. Bai. Bill Gates eta Paul Allenek. Eta urte berean, dakigunez, Francisco Franco
oraindik bizirik zegoen, Bai, bueno, bizirik edo, pertsona momifikatua. hori da. Kontua da, Allen duela 5 urte hil zen, Bill Gatesek duela ja 10 urte hartu zuen erretiroa ofizialki. Ja, bueno, hor da bilbera gauza egiten. Eta Franco ezaki, baina bere espiritua esango genuke oso biziri dagoela batzuengan, ez? Bai, esan genezake Allen eta Frankori aspaldi atea zitzaiela Windowseko pantalla urdina, baina Frankoren kasuan aia sesioa guztiz itxi gabe joan zala, ez? Hori da. Baina, bueno, hegoaldean hori sufritu genuen, baina iparraldean Frantziako estatuan ere bere anakronismoren bat izan zuten, handikan 2 urtera, 1977an. Bai. Bueno, kontua da, urte hortan Star Wars sagaren lehen filma estrenatu zela. Lehen filma estrenatzen, sagako 4. da. Bai, hori azaltzeko agian denbora gehiago balko genuke, baina... Pentsatu daukat agian Star Warsi buruzko podcast bat egitea, bai. Egun hortan etorreko naiz. Gustatzen ziteta. Vale, oso ondo. Maiatzaren 25ean estrenatu zen Estatu Batuetan, aste batzu beranduago munduko beste herrialdeetan. Nola ez ba? Urte beran ere Nintendok lehen bideojoko atera zuen. Ja kartak ez zituen egiten eta ja bideojokoa. Aldakizu zein? Ez, zu bai? Ez, zain firike oendik ez naiz heldu maiartara. Urrengo batera gutxiko egori. Edo bestela, irakurlek biali dezatela erantzuna, oroimen histerikoa bildua, argia punta baina dena batera ez, bestela milioika erantzun batera jasotzea. Neko alandako. Hori da. Kontua da, urte hortan, Frantziako estatuan, azken exekuzioa egintzela gillotinan. Arabitu ez ondo. Etzen publikoa izan, etzen zaleturi jun, kantatzera edo... Baina, bai, izan zen 1977ko irailaren 10ean, zehazki, Marsellan, Bumet espetxean, eta Hamida Jandubi, 27 urteko tunisiarra exekutatu zuten, Elisabeth Buske neskalagunoia torturatu eta hiltzeagatik. Le député Guillotin, dans la médecine, très expert et très malin, fit une machine pour purger les corps français de tous les gens approchés. C'est la guillotine au guet, c'est la guillotine. Pour punir la trahison, la haute rapine. Hirurogeita hamazazpian ni jaio 2 urte lehenago, guillotinaz. Hil zuten pertsona bat, munduko beste puntan, bideojoko batean jolasten ezin bitartean. Hori da, bai. Kurioso. Eta, bai, hori da, nik uste, hemen ekarri ditugunez anakronismoak edo, ez, izan direla kuriosoak, ez, bitxiak, deigarriak, baino agian gaur ekarriko dugunak anakronismo guztien artean nabarmenena, gillotinari lotuta dagola. Eta da, gillotinari bere ustezko sortzaileari, ez, eta izenari lotuta. Eta da... Abizen famatu bat. Bai, Josef Guillotin, 1728an jaiotakoa eta 1814an hildakoa. Mediku frantziarra zen eta Biltzar Nazionaleko diputatua. Eta bera, gezurra badirudi ere, heriotza zigorraren aurkakoa zen. Ba, erratokatu zaio bizitzen. Bai. Alegia, Frantziako iraultzaren ondorengo izualdiaren atarian, berak heriotza zigorra abolitu nahi zuen. Eta nik uste hori baino pentsaera anakronikoagorik, ez tegula askotan topatuko. Bueno, hori litzateke agian, ez dakite, mugimendu veganoak ikur bezala Hannibal Lecter jartzea. Hori da. Kontua da, bera, Frantziako Biltzar Nazional Konstituzio gilean, zigorra bertan bera zezaten saiatu zen, eta alferrik. Bai. Gero ondoren, Biltzar Legilearen garaian, orduan ere diputatua zen, eta zigorra gozatzeko modua leuntzen saiatu zen. Beto beraz, jatorra. Hori da, behintzat ez dezatela hainbeste sufritu, kondenatuek. Eta orduan, ahalik eta oinez gutxien eragiten zuen makina bat erabiltza proposatu zuen. Horrela azalduzi, biltzarkidei, mekanismoa tximista bezain azkarra da. Burua airean joaten da, odola borbor ateratzen da, eta gizakeak izateari uzten dio. Oso politero izan zait. Bai, pizka poeta genuen medikoa, Bai. Tximista bezalako ematu, iragarki baterako ere baka hori da. Indarra. Naizta ematen du, barkatu,
gure Josefek ezote zuen egin, eriotza zigorraren kontra batetik eriotza lehuntzera, Felipe González bat ezote zuen egin, eta guillotina edo eriotza zigorra de entrada no. Gero ja, bueno. Bai, a ber, kontuatu hartu behar da testu ingurua, Buru asko zeudela mozteko. Hori da, bai. Ezin gozun gaizuak, ez? Eta, kontua, berak ez duela asmatu, gilotina. Ez dakigu zinek asmatu zuen. Ez, Ez. Baina badakigu, 1752ko testu batean, eta gerago, 1777ko beste testu batean ere deskribatzen dela makina hori. Beraz, berak egin zuena zen, horren berri izan, eta hori eraman, ez, Biltzarrera. Eta Biltzarrak proposamena hartu zuen, eta metodoa berehala zabaldu zen, ez? Praktika asko hartu zuten. Buruak bezain beste zabaldu zen, airean. Eta gailuari gilotenen izena ipini zioten, esan bezala, asmatzailea etzen arren, eta heriotza zigorraren aurka printzipioz egon arren. Ez zuen asmatu, baina bere biztenaren bitartez, mundura zabaltzen lagundu zuen, ez dakit, Greziako jogurrak bezala, ez dira greziarrak, eta baina... Egia da, bere oinordekoek eta senitartekoek eskatu ziotela Frantziako gobernuari beste izen bat jartzeko makinari. Bai. Baina ja oso zabalduta zegoen, ez bakarrik frantsesez, baizik eta ez, mundu osoan, horrela esaten zaio. Eta orduan etzen aldatu, eta orduan senitartekoek erabaki zuten beraiek abizen aldatzea. Aldara eskobidea itzuten, ara. Ez akidana ez ditupatu ze abizen aukeratu zuten. Oso hippia, oso maitasu nire daukitzai, izango zen, ikusita bere bilbidea. Mamma mia. Bueno, garai ilunotan, ez galdu urrengo aste artean, argian, podcast anakronikona, ez? Hori da. Hauxe, horren ministerikoa. Ale, ondo bizi. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin argiako kide. Argia, txikitik eragiten.